hori begibistakoa da, ezta, gero eta gutxi hori ez dago. Hemen go izan ginen, kolegio eta guzti, 104 txiontan, gaur, 64, Euskal Herrien etxe asko dauzketa, alkartu, bikin, uirukin, elkarte batein. Horrek ez du etorkizuna soluzionatzen, luzatu, pixka bat, alkarri lagunduz. Bueno, hori da. Eta bokazioak ez bada sortzen, ze pasatuko da, ba, itxi inbiarrateak, ez da, hori normala da. Ni horrekatik gena olarrituta, eh? Baina, egun ematen gertaulik, ba, bukatzea, hemengo, gure etxea, danak ez da bukauko, mundu guztian ez da bukauko, ez, izango die. Zan behar izo gauza bat, hemen bokazioik ez daukagula, baina Afrikan, euntaka daudela, pila dau, monja eta monje. Bienanen komunismoa dau, oin dio. Han ere, zai daude komentuetan sartzeko. Zerake, bokazioak, Europako, batez ere, Europako arazoa da.